Errigora. Zer da ba errigora? Euskal Herria oinarri eta elkarlana tresna dituen ekimen herritarra gara. Nafar hegoaldea dugu ardatz. Batetik, Nafar hegoaldeko laborantza indartu asmo dugu, horretarako eremu horretakoak propio diren produktuak Euskal Herrian zehar zabalduz. Elikadura subirautzak herri bezala indartzen gaitu. Bestetik, Nafar hegoaldeko zona nobaskofonako euskalgintzari ekarpentsua egin asmoz, bultzada ekonomikoa egitea lehentasuntzat dugu. Hain zuzen, Euskal Herri euskalduna baitugu helburu. Goazen bada, ideia honen hastapenetara. 7 harreman sarean dago proiektu honen abiapuntua. Bertako kideak hausnartzen hasi eta Nafar hegoaldera joan zitzaien begirada. Azkar atera zuten eremu horri buruzko diagnostikoa. 1. Nafar hegoaldean hango gobernuak zona nobaskofona izendatua duena, euskaraz bizitzeko oztopoz betea dagoela, eta beraz, besteak beste bultzada ekonomikoa behar duela. 2. Hango nekazaritza eta laborantza ahultzen ari direla merkatu globalizazioak eragindako konpetentziagatik. Alegia, euskal dendetako apalategiak atzerriko zainzuriez, orburuez, arrozaz, olioaz betetzen ari direla. Nolatan liteke hori produktu hauek Nafarroan bertan edukita? Araba, burutazio bikaina. Proiektu bakarrarekin bi egoerak hobetzen lagun zitekeela. Bertako nekazari eta laborariei produktuak erosi, horiekin saskia prestatu eta 50 euroren truke Euskal Herrian zehar banatu. Gehiagorik luzatu gabe lanari ekin genion. 2012an egikaritu genuen lehenengo kanpaina. Ikastolekin hitz egin, adostasunak lortu, kanpaina aurrera atera eta bukatzean 34.000 euro argia ikastolarako. Ez dago gaizki, ezta? Bigarren urtera begira, buelta batzuk emateari ekin genion. Ze aldaketa behar zituen, zeintzuk helburu, nolako antolakuntza, hauek ondorioak. Batetik, proiektuak izen eta izaera propioa behar zituela. Izen ezberdinen artean, Errigora garaile. Bestetik, Errigorak urtero 2 kanpaina nagusi izango ditu euskalgintzarekin elkarlanean aterako dituena. Azkenik, 2 kanpaina nagusi hauetaz gain, urte osoan zehar Nafarroako produktuak Euskal Herrian barna kontsumitzeko zubiak eraikiko ditugu Errigoratik. Alegia, gure lehentasuna da urte osoan zehar Euskal Herriko txoko ezberdinak Nafar produktuez hornituta izatea. Esaterako, ikastola eta ikastetxeetako jantokietan edota kontsumo talde ezberdinetan Nafarroako olio edo orbururik ez dadila falta. Saskien kanpainak ikastolen elkartea sortzen ikasbatuaz eta AEK-arekin elkarlanean aterako dira. Urtean 2 kanpaina izango dira. Bata udazkenean eta bestea udaberrian. Udazkenekoa izango da entzutetsuena. 50 eurotan Nafarroako produktuez osatutako saski bikaina jasoko du nahi duen orok bere etxean. Saski koloretsua izango da, Nafarroako produktu ezberdinen erakusleio. Merkatuan balio duen prezio berean jasoko litzateke. Alabaina, desberdintasun nabarmen batekin, 125 euskarari bideratuko zaiola. Proiektu honen atzean dagoen sare izaerako lan bolondresari esker. Errigorak auzolana duelako oinarri, herritik herrira ari garelako, elkarlana funtsezkoa delako. Udaberrian izango da bigarren saskia. Hau, eguneroko kontsumoko produktuez osatuko da. Hau da, aniztasun gutxiago eta kantitate handiagokoa. Esaterako olio bidoia, orburu kaxa. Hori, euskalgintzako eragileekin batera adostuko dugu, baina irizpideak argiak dira. Nafarroako zona nobaskofonako euskalgintzari ekarpena egiteko izango da dirua. Urtez urte, bertako euskalgintzarekin erabakiko da zein proiektu zehatzetara bideratuko den.
Zalantzari gabe, kalitate oneneko produktuak dira eskuartean ditugunak. Nekazal munduan dabiltzan sindikatuekin zehaztu ditugu irizpideak. Nekazaritza ekologikoa lantzea, tamaina xumeko enpresa izatea, lan baldintza duinetan aritzea, guzti horren emaitza da errigora. Behin dena prestatuta, lan garrantzitsuena falta. Saskia jaso nahi dutenen zerrenda ahalik eta luzeena osatzea. Ikastola eta ikastetxe publikoak, AEK, eta baita ere, enpresa zein udaletxe ugari. Horietara eta leku gehiagotara heldu beharra dugu, eta horretan ezinbestekoa dugu zuen elkarlana. Euskal Herriko txoko guztietara heltzea da erronka. Horretan datza proiektu honen arrakasta. Animo ba, ekin lanari, mereziko du eta.